Baionako Gaskoi Akademiak 100 urte betetzen ditu aurten. Mendeurrena igande honetan ekainaren 7 ospatuko dute egun osoan Baionan eginen diren ekitaldietan. Trubadoren hizkuntza gurean zertan den berehala aztertuko dugu. Heldu den irailean 46. aldiz dantza erdigunera ekartzeko xedearekin itzuliko da Biarritzera Maitaldia festivala. 10 dantza ikuskizun izanen dira dozenaka herritan eskainitako ekitaldietan. Jendea dantzaren arteari gerturatzeko asmoz. Arratsaldeon ikus-entzuleok Biarritzetik eta giro itxau, euritsu hau goxatzeko Fisis versus Nomo talde donostiarra ere ezagutuko dugu berriki Biltxoko elkartean egon baitira Baionan beren 5. lana aurkezten. Ongi etorri. Gaskoien mintzaira kenkatxarrean dago Aturri ibaia itsasoratzen den lurraldean, herritar batzuek mintzo dute oraino alere, eta 2 astetik behin biltzar hauek egiten dituzte angelun, elgarrekin solas egiteko. Que haya presto a parlar gascon, la lupa y la mai, a Biarritz, à Dekekop, il n'y avait pas hors de Vascons à Biarritz. Miarriztarronek burasuekin etxean ikasi zuen Gaskoina, gaztea zelarik ez omen zen euskalduna initz Miarritzen. Qui parlait en gascon. Que continua, et puis qu'on disait qu'espérant qu'il y ait meideuens, mais qu'il y a quand même là. Mintzatzen segitu behar da, gainera gazte batzuek ere gustukoa dute ikastea orain. Kina dautezkizun arribaz. Ni eskalduna niz, bainan Gaskoinak zerbait pizten daut ene gorputzian edo ene bihotzian, alde batetik familiaren hizkuntza izanez, aitaren amaren aldetik, amatxiren aldetik, beraz bardoztarra zen, arbasoak zituen bastida arberoan, egan nahi du gaur egun sarnegu deitzen dakogun eremu hortan, eta beraz betidanik entzu izan dut hizkuntza hori, eta gero denborarekin handitu nizelarik eta ikasinorarik jakinoen beraz hizkuntza hori atzemaiten zela Euskal Herrian ere bai. Zehazki herri hauetan, Miarritzetik, Burge erraitiraino, Baionan eta Bidasunen barna. 15 bat herri hauetan, Ipar Euskal Herriko herritaren erdia bizi da. Gaskoina Baionako hizkuntz ofiziala izan zen 400 urtez, erdiaroko Agiri Frango, Trubaduren mintzairan idatzi zituzten Lapurdi, Basenafarroan eta Siberuan. Gaskoina menperatuz, bardoztarunek aixeago egiten ditu ikerketa genealogikoak. Ikusiz nolako hizkuntza minorizatua bilakatu den gaur egun, nahiz eta azken mendeetan animaleko presentzia bat izan Euskal Herriko, Ipar Euskal Herriko hiri handienetan, ikustea zinez desagertua dela hainitz herritan edo desagertzekotan horrek mintzen nu eta beraz horregatik ere atxiki dut zerbait azkarra sentimentu bat azkarra alde hortaik. Aintzinatuak girela eta espantu pixka batekin ari gira Euskaldunak, beran uste dut denek arazo berdinekin joiteko esperantza hori behar dugula eraiki eta landu. Gorainiz beti gure Ramon Basoak erraiten zuen bezala, bere kremaileraren politika zuen, urratx batekin eta ez gira atzera joanen, eta urratx ez urratx, funtsian erri urratx bat, intzaira guztien urratx hori eraikitzen dugu eta eginen uste dut. Gaskoina Oksitanieraren aldaera da, katalanari biziki hurbila den mintzaira da, desberdintasunak bai, baina hitz berak erabiltzen dira maiz eremu zabalonetan. Baion aldean galtzorian da, alere 6.000 lagunek dakite oraindik, eta inkesta soziolinguistikoen arabera 10 herritarretik 8 sustatzea nahi lukete. Baionako Gaskoi Akademiak 100 urte betetzen ditu aurten, mendeurrena igande honetan ospatuko dute egun osoan Baionan. Maitaldia festivala urten irailaren 10-etik
hogeita batera izango da. Egitaragoak 20 dantza konpainia biltzen ditu, Euskal Herritik hasi eta mundu mailakoetaraino. Jaialdiak dantza erdigunean jartzea du helburu. Mais c'est le propre de la danse, c'est un langage universel, et donc c'est normal qu'il soit ouvert à tout le monde. Iazko edizio arrakastatsuaren ondotik, aurtengoak 18 herritan eskainiko ditu dantza ikuskizunak. Mugaz gaindi gainera, Ipar Euskal Herrian, Biarnoan eta Gipuzkoan. 80 ekitaldi guztira, batzuk kalean, dantzaren artea ez ezagun dutenak erakartzeko. Donc si par contre il y a des spectacles comme on a fait depuis le début, en plein air, où les gens, pour rien du tout, ils peuvent s'arrêter, regarder, dire j'aime ou j'aime pas. S'ils aiment, ils vont acheter un billet, ils vont voir le spectacle entièrement. Et en fait, l'amour s'est fait comme ça, petit à petit. Maitaldia baletak zabalduko du Gare du Midi antzokian, Milpie eta November Ultra taldeen ikuskizunarekin. Dantzaren instituzio handietan berriz, flamenkoaz edota hip-hopaz gozatu ahal izango da, eta euskal sorkuntzetan berriz. Ikuskizun horren berezitasuna da publiko guztiak batzen dituela, eta batez ere dantza garaikidearen ohitura ez duten publikoak. Bada zerbait barnean hartzen zaituena, oso ekspresiboak dira, aurpegiak, mimikak, oihu isilak erabiltzen dituzte, haien dantza oso oraingoa da ere. Hendaiako Ibaua kolektiboak gaua ikuskizuna eskainiko du Donapaleun. Bilaka kolektiboak berriz, bezpera ikuskizuna Maule eta Donibane Garazin, eta dirau kale sorkuntza berria hainbat herritan. Dirau hitzak dion bezala, peskat etengabeko mugimenduan doinari, jaiten du pultsuak diraueno ez direla geldituko, eta peskat ideia horrekin, txekuan baino gehiago musika dantzak hor sortu dute dena elgarrekin, eta badu oinarri hartzen dituzte jauziak oinarritzat, eta hortik ara... Angelun estrenatuko duten kabalkada ere, maitaldia jaialdiaren parte izango da. Kabalkada bakoitzak badituela bere iztasunak, eta bai Angelun hiri aldeko kabalkada bat izanen da, hori lehen berezitasun bat da, kostaldeko kabalkada bat izanen da, hori beste berezitasun bat, eta bai egialdearen berezitasuna ere izan hizkuntzarekin bai Gaskondiaga eta Euskara, bai badakigu ere egialde bizki berezia dela, Miagitze eta Baionan artean kokatua, luzaz egon dena pixkat nola kriston dinamikari gabe, eta hor jarri gira lantzen, eta halako proiektu batzuk emaiten diote egiari bai dinamika, bai bizitza, bai lotua jendean artean, eta hori da guretzako azkenian gauza importantena, da jenden arteko lotura sortuko ditugunak, eta hor ere badu sentsua maitaldiarekin bat egitea. Hizkuntza unibertsala den dantzaren arteaz gozatzeko parada beraz datorren irailean Maitaldia Festivalean, ikuskizunen sarrerak jada salgai dira webgunean, baita egitarau osoa ikusgai ere. Fisis versus Nomos, Beñat Antxustegi Donostiarraren proiektu pertsonala da. 2010 urtean sortu zuen proiektua bakarlari gisa, baina gaur egun talde modura ari dira eta Burdin Gozoa eta Arrabioa izeneko 5. diska plazaratu berri dute. Soinu lasai eta melankolikoak lantzen dituzte gitarra eta ahotsaz gain, saxofoia, basua eta bateriarekin. Berriki, Baionako Biltzoko elkartean izan ditugu beren 5. lan hori aurkezten, ikusentzuleok beraien doinu eder hauekin gure gaurko agurra. Plazer baduzue, bihar arte.